Zaraue ikastetxeko irakasleen asanblada, Pastutako Urtarrileko sindikatuen grebaren deialdiaren harira osatu genuen, pizkot improvisatuta, eta geure ideia zen egun horietako borroka giro bat prestatzea normalean ez dagoena, eta gero ere gogoetak egin genituen sindikatuen aldarrikapenetatik haratago genituela hainbat kezka. Ikusten ari garena da, hizkuntzak hartzen ari den norabidea, ezin dugula horrela jarraitu. Eta igual gure aldarrikapenen nagusienak izango lirateke, benetan bermatu nahi badugu kalitatezko hizkuntza bat, alde batetik igual erratioen kontua hori begiratu beharko litzateke, erratioa jaitsi, bermatzeko benetan ematen ari garen zera kalitatezkoa dela. Ikusten ari garela baita ere, igual eskatzen ari zaizkigun formakuntza guztiak zentzugabeak direla, digitalizazioa adibidez. Hortan hobeto izango litzatekeela sartzea tutoretza inklusiboan eta orduan horrela bermatu benetan pertsonari ematen diogun arreta. Baita be, ikusten ari garela, lanbide heziketan, enpresa pribatu gehiegi sartzen ari direla eta horrek ere, azkenean hezkuntza publikotasun hori galdu egiten duela. Baita be, asanbladatik jorratu duguna eta gure aldarrikapenetako bada, adibidez, burokrazia gehiegi dakagula hezkuntzako irakasle eta langile guztiak, izugarrizko lankarga ekstra bat suposatzen dagoena, eta ez diguna albidetzen gure ikasleekin lan egitea eta benetan irakasle bat egin behar dagoena dela hezitu eta ikaslei irakatsi, galdu egiten dugu rol hori eta denbora guztien gabiz paperak beteten eta halako kontuak inolako zentzurik ez dutenak egiten. Horrekin lotuta lankarga, irakasleak daukagun lankarga, burokraziarekin lotuta dago, ditugun bilera eta papeleo guztiekaz, ez dutenak zertarako balio gehienak eta berez gure lan izan beharko zela hori klaseak prestatu, ikasleekin egon, haiei arreta on bat emon eta ez galdu halako tontakerietan. Aste honetan baita be hori sindikatuak deituriko grebaren bigarren deialdia daukagu, asteazken eta ostegunien. Eta egunean bertan asanblada prest dago agitazioa egiteko, hemen institutora etorriko gea pankartak ibintera, esku horriak banatzera, greba dagola ikustaraztea, hori izango da gure helburua. Horregatik deialdia egiten dugu baita be, irakasleak eta batzea grebara, eta baita be horretaz aparte Zaragoiko irakasle asanblada jarraituko dugu honetaz elkartzeak egiten eta lana jarraituko dugu egiten arazoa jorratuz eta gure ikasleekin landuz, familiekin landuz eta pizkanaka gure ikuspuntua ematen honi buruz.